Hamabostetik hamabostera heldu da Berria FM-ren urteurrena. Lehen atal horretan esan genuen efemerideak eta frekuentzia modulatua baino, nahiago geniela pilpilean dauden gaiei ikuspegi feministatik heldu. Gelditzeko etorri ginela ere esan genuen, eta hemen gara, aurrera egiteko baina. Eta atzera begira, frekuentzia modulatuetara ailegatu gara Antxeta irratiari esker, eta efemerideak ere badira gaur. Urteurrenaz gain, indarkeria matxistaren aurkako eguna dugu, eta iaz egin moduan saioa eskainiko diogu gaiari. Gurekin izango da Leire Groben Bilboko mugimendu feministako bozeramailea. Baina atzera begira, urtebetean bidelagun izan dugun Araiz Mezansa ilustratzaileari ere egingo diogu elkarrizketa, eta Loitzune ere izango da bisitan. Puntua, Amaia Ramirez de Okariz Kortabarria lankidearena da. Gaurkoan gurekin, ospatu efemeridea eta aldarriz bete kalea. Astera goaz! Azaroaren 25 gaur, indarkeria matxistaren aurkako eguna, apurua berezia aurtengoa, egoera berezietan ailegatu geralako, baina mugimendu feminista protestarako, prest kalea hartzeko eta prest aldarriz betetzeko kaleak. Hemen dugu Leire Groben, Bilboko mugimendu feministako kidea, eta hortik hasi nahiko nuke Leire, nola ailegatu da mugimendu feminista aurten, hain garrantzitsua edo hain seinalatua den egun hontara, ezta? Bueno, egia esan zaila izan da, guztiontzako bezala, ez dira momentu onak, eta egia da azkeneko urteetan greba feministekin eta bestelako antolakuntza horrekin nahiko indartsu geundela, baina gero pandemiak harrapatu gintuen, eta, gero, uda egon da erdian, udan gure artean hitz egin genuen, Bilbo mailan, baina baita Euskal Herri mailan, eta, estatu mailan ere, bestelako lagunekin, mugimendu feministako bestelako pertsonekin, eta, ados geunden, nekatuta geundela, jendea oso egoera zailetan zeudela, prekarizazio handian, eta, gero jairaian pixkat urduri jarri ginen, azaroko 25 bueltan zegoela ikusita, eta indarrez hartu genuen, uste genuen erdipurdika ibiliko ginela, baina egia esan tita batean aktibatu ginen, pixkanaka joan gara espazio fisikoak ere bilatuz gure artean elkar ikusteko, sorgi geneukalako online formatu honek ja nekatzen gintuela, eta segurtasun eta zaintza kontu hori guztia kontuan izan da, egia esan antolakuntza polita izan da, Bilbo mailan talde autonomo guztiak edo gehienak egon gara gure artean biltzen eta eztabaidatzen eta ikusten orantza joan nahi gendun. Ez bakarrik ekintza praktikoetan, baita teorikoki ere, eta pandemia honek zedekarri digun, pena izan da, asanblada irekiak egitea ezinezkoa izan da, eta azkeneko urteetan formato hori aktibatuta geneukan eta oso interesgarria zen, emakume asko hurbiltzen zirelako agian feminismoarekin edo mugimendu feministarekin harremana zutenak, eta horiek ziurrenik nolabait galdu baino, bidean edo egon daitezke eta batzuk sartu dira, beste batzuk horregongo dira, baina espero dugu egun honekin ere sortzea horrelako berotasun hori kalean eta berriro nolabait mantentzea erritmo hori. Aipatu duzu berotasuna kalean martxoak 8koekin batera, azaroaren 25koak ere badira kalea hartzeko egun garrantzitsua, gaur arratsaldean dituzue mobilizazioak, bai Bilbo, baina baita ere Euskal Herriko beste hainbat txokotan, jendetsuak izaten dira, ezakite aurten kantitateari baino beste gauza bati begiratuko diozuen. Bai, gure partetik Bilbon saiatu gara arratsaldeko ekintza hau indartsu antolatzen ere, ez dakigu jende aldetik zenolako inpaktua izango duen, gu formatua ere pentsatu dugu eroso egoteko, jende lasai egoteko eta nolabait ere gu eroso egoteko antolaketa horretan, eta ez izateko inolako sustorik edo egoera deserosorik. Eta ez dakigu zentzu horretan lortuko dugun espektatiba horiek, baina gutxienez kualitatiboki lortzen badugu guk ditugun helburuak, pozik egongo gara. Eta horrez gain saiatu gara, ekintza txiki batzuk egiten, auzoetara heltzeko eta adibidez bando feminista atara dugu aurten, portal guztietan ipini dugu, taldeka antolatu gara, talde guztiak egon gara hor
auzo guztiak betetzen nahian, eta horrek ere, bueno, hori oso polita izan da, ze auzokideak gerturatzen ziren, leihoetatik galdetzen zuten ia zer zen hori, eta bueno, hor jarri duguna da deialdi bat eguna gogoraraziz, baita gaur zera leihoetan eta bestelako espazio publikoetan zerbait morea ipintzera, nolabait kaleko ekintza horretara hurbildu ezin direnak edo ez dutenak nahi edo erosoz daudenak zerbait egiteko egunera lotzeko, ez? Eta Euskal Herri mailan guztiok izan dugu nolabait buruan pandemiaren zera realitatea zeharkatzen gaituelako eta Euskal Herri maila guztian, Euskal Herri osoan, kaleko ekintzak sortzeaz gain, beste delako gauzak ere egin izan ditugu, eta deialdiak daude leku guztietan gaur, ezta. Gaurko egunaz ari gara, baina lehen bi kontua aipatu dituzu, batetik neke bat, eta bestetik Euskal Herriko mugimendu feministak nolabait zeharkatzen duela orain momentuan pandemiaren gaiak, eta egin batean ez da harritzekoa, hasieratik Euskal Herriko mugimendu feministak arreta jarri duelako pandemian, egoera zaurgarrienean begonde geratu daitezkeen pertsona hoiengan, tartean emakumeengan eta baita ere indarkeria matxista jasaten ari diren emakumeengan, baina modu zehar lerro batean, ez da zaintza sare hori aktibatu zen, hasieratik eskatu zen instituzioetatik eta abian jarritako neurri horiek guztiek edukiz ezaten begirada feminista bat, eta zuek hortan aritu zarete martxotik, ez da? Bai, hori da, ez? Pandemian sartu ginenean eta itxialdia etorri zenean guk argi genuen gainean egon behar ginela bestelan betiko moduan feminismotik aldarrikatu izan ditugun gaiak albo batean geratuko ziren eta berez horrela gertatu da, ezta? Neurri asko gehienak ez bakarrik berdintasunera edo indarkeriara begira daudenak, baizik eta neurri guztiek ez dute inondik ere kontuan hartu ikuspegi feminista bat. Pandemiarekin eta guk ere Bilbon batez ere pentsatzen geundenean zeripini harreta gauza asko daude, pandemia aztertzeko ikuspegi feminista batetik, baina gogoratu behar dugu egun hau indarkeria matxistaren aurkako eguna dela eta mugimendu feministak urteak eman baditu bestelako imaginarioak zabaltzeko eta bestelako indarkeria hitz egiteko, horten argi geneukan ere agian momentua zala berriro ere hitz egiteko espazio pribatu horietan, edo kasunetan etxeetan zer gertatzen ari zen, zer da gertatu egin dana, itxialdia bitartean. Eta hor badakigu, emakume pilo eta neskatila pilo, bere erasotzaioekin bizi behar izan direla, eta horre irakurketa sakonak egin behar ditugu, zentzu askotan, zerbitzu publikoak nola moldatu diren horretara, zer nolako ausentziak egon diren, emakume horiek zer nolako estrategiak eta resistentziak aktibatu dituzten euren superbizipenerako eta euren ahotsak behin betiko zentzun, ze oraindik ere ez dira entzuten, baina baita ere beste gauza batzuk ere lehen lerroan ipini ditugu, adibidez etxeko langileen errealitatea, internak daudenak, batez ere egoera administratibo irregular batean egon daitezken atzerritarre jatorri duten emakumeen egoera, adibidez, euren lan eremuetan bizi behar izan direla itxialdi osoan zehar, eta orain duten egoera oso larria ere dela, beste batzuk kaleratuak izan zirela, eskubideen bermerik ez zutela, oraindik ere ez zutela kobratu ezohiko subsidioa, eta hor inguruan sortu diren indarkeria errealidade guzti horiek, ez? Eta baita ikuspegi hortatik, poliziak ere zenolako redadak egin zituen, eta horrein nola eragin duen emakume arrazializatuei, atzerritartasun legearen atzean egon diren eskubide urraketa guztiak eta emakumeak hor nola antolatu diren horiei aurre egiteko, baita gaur egun ere, ez? Aktiboan dauden plataforma horiei guztietan horre mugimendu feminista edo feminista asko gaude horren atzean ere. Gauza horiek, ez? Horre egon dira, airean baino oso ondo lurreratuta, zer den bizitzak erdigunean ipintzea, gauza asko daude, baina bai egia dela indarkeriari lotutako irakurketa bat egin nahi genuela, eta batez ere, lerro horiek aztertu nahi izan ditugula, edo gutxienez egun honetara ekarri eta espazio publikoan adierazi. Eta okerrez banago, Bilboren kasuan alakoa da gutxi gora bera leloa, indarkeria matxistaren aurka zerbitzu duina doakoak eta unibertsialak, ez da? Hori da, bai, leloa berez da indarkeria matxistaren aurrean, zerbitzu publikoak defendatu, gauza asko defendatu nahi genituen, baina bai, argi geneukan, komentatu ditugun errealitate guzti horien aurrean, ezinbestez, aldarrikatu behar dugula ezin direla suntzitu zerbitzu publiko unibertsal horiek, ez da? Eta oinarrizkoak izan behar direla eta horiek defendatu eta indartu behar ditugula
gauza guzti hauei aurre egiteko. Argi daukagu ere, sistemak ez duela, baino edo zerbitzu hauek ez dutela erantzun guztiak emango, ez gara fidatzen sistemak eskaintzen dizkigun hainbat gauzetaz, eta horregatik ere mugimendu sozialak hor gaude, ezta, nolabait fiskalizatzeko egiten dana eta baita erantzuteko instituzioek erantzuten ez dutena, baina argi geneukan gure ardura ere dela hori aldarrikatzea eta hori gabe ezinezkoa dela emakumeon bizitzak indarkeriari gabe bermatzea. Orduan, horregatik dago lelo hori, baina lelo horrek gauza asko, hartzen ditu eta hor ere mugimendu feministak erakutsi nahi zuen zer nolako gaitasuna dugun gauza horiei ere erantzuteko, eta hor sortu izan diren auzokide sareetan feminista pilo egon dira, emakumeak kasu gehienetan egon dira sare horietan, baita indarkeria kasuak nolabait kudeatu baino, gainean egoteko, eskaintzeko laguntza, horre estrategia horiek ere egon dira eta egongo dira. Ze instituzioei begira lehen itxialdi hori etorri zen, gero faseen berakada edo nolabait normaltasun berri hori, kakotxen artean, eta gero atzera berriro mugikortasun murrizketak, bazegon igandeko erreportajean landu genuen indarkeria matxista itxialdian eta nola kudeatu duten bai Andrek eta nola kudeatu den ere herri mugimenduetatik eta erakundeetatik. Mahaian bildutako adituek ohartarazten zuten baliabide gehiago haien esku edo indarkeria matxistaren aurka egiteko baliabide gehiago jarri beharrean ez ote den ere atzera egiten ari orain krisi garaian. Pentsatzen dut mugimendu feminista ere hori arretaz segitzen egongo dela. Claro, guk badakigu horrelako edozein krisi ematen denean, eta azken urteetan badirudi krisi batean bizi garela etengabe, eta ez batean ateratzen garenerako beste zer etortzen da, eta badakigu oso asko kostatzen duten eskubideak batean oso erraz atzera egiten dutela, ezta? Eta horregatik egon behar gara gainean, eta hori gertatu zaigu orain, baina gertatu zaigu 1000 gauzekin, beste adibide bezala, adibidez Gallardonek lege berria jarri nahi izan zuenean abortuaren harira, ezta? Eta hor 11 urte nire amak esaten zidan, aldarrikatzen ari gara, ni orain 30 urte atzera, 25 urte atzera aldarrikatzen genuen gauza bera, ez da horrela da, gure realitatea horrelakoa da, ez dago ezer oparituta, ez dago ezer bermatuta, eta badakigu gauza hauek gertatzen direnean, edozein krisiaren aurrean, egoera txarrenean gelitu gaitezkenak garela emakumeak eta emakumeen artean prekarizazio maila altuenetan edo diskriminazio maila altuenetan dauden emakumeak. Eta horregatik, intersekzionalitate horietaz hitz egiten dugunean, gauza horietara begiratu behar dugu eta ez bakarrik begiratu ezik eta pentsatu zer nolako alternatibak ditugun, ze guk ere baditugu, eta esan izan ditugu eta esaten jarraituko dugu, eta hortik ere sortu dira bestelako plataformak, non mugimendu feminista ere egondan, modu batean ala bestean, adibidez hori, bizitzak erdigunera plataforma, edo bestelako ekimenak, gauza hauetara begiratzeko eta ikusteko zer nolako alternatibak ditugu. Eta horretarako aldarrikapenez betetzeko kalea eta begirada zorrotz hori oraindik ere badagoela adierazteko, ez da gaur kaleak hartuko dituzue. Mila esker Leire gurekin izateagatik eta egun ona izan. Bale, eskerrik asko zuei. Ondo izan. Agur. Bai, Loitzune hor zaude? Bai, Maiderni naiz, bai, berriz. Astero bezala, hementxe nago. Ze bakit, aizeatela iten in streaming, directo. In streaming urteurrena delako lehenengo podcasta argitaratu genunetik urtebete pasada. Oida fuerte jokatzea, Claro, eta nik hau jakinda, nire bai fuerte nator. Aste hontan nator atope. Horregatikan, sekzio berri batekin nator. Bai Ramon eta Loitzune astero sartzegea honea. Gure kaka botatzea. Ze horta etortzegea. Ez? Ja, onartzen dugu. Orduan, ja nahi dugu sekzio ofizial bat. Eta orduan nik proposamen batekin nator.
Aber ze iruditzen zaizun, Maider. Bea, ja bada garaia Berria FM-ek ere ukitzeko bere notizieroa. Notizieroa, izan daiteke Feminews, edo Teleserri, edo Gaur Egur, ez dakit zein gustatzen zaizun gehiago, Maider? Gaur Egur. Gaur egur, kontaiazu zer dan gaur egur. Gaur egur da egurra ematea gatozelako. Esan dizut, guk kritikatzea gatoz. Zer, gaizkite deu? Bueno, nik gauza bat esaten dut, ongia oso sobrevaloratua dago, Maider. Gainbaloratua dago, ez? Ongiak gaizkin digu, Maider. Ongia ongi dago, zergatik. Ondo, batzuk ongia luzaroan egin dugu, Maider. Ni ona izan naiz, baina horriblemente ona. Txikitan repipi hautako bat izan naiz. Beti obeditzen. Nola bukatu dut? Fatal. Ez, eta orduan, oen gaizki egitea tokatzen zait. Normala da, bezala. Orduan, orduan hasiko naiz nire notizieroakin hasiko naiz, bai? Bai, bota iguzu. Orduan hasiko naiz, bain itzuli ditut nik hola notizi batzuk, nik biltzen jun naizena. Adibidez, beira, abuztuan Urkulluk esan zuen. Lehendakariak eskatu die Euskal Herritarrei kontzientziaz jokatzeko eta jokaera arduragabeak seinalatzeko. Urriko beste egun batean, Ilak esan zuen, Ilak eskatu die herritarrei tentuz jokatzeko eta alarma jarria izateko. Azaroan, lehendakariak berriz, geure bizitza soziala mugatzeko esfortzua egin beharra daukagula esan zuen. Hor mugatuta. Eta azaroko beste egun batean, Urkulluk, entzun hau, Maider? Entzun hau. Esan zuen, Urkulluk eskatzen du, violentzia matxista jasan dezaketen emakumeei, hor nik uste aditza pixkat patinatu zuen, ez? Dezaketen, denok jasango ez bagenu bezala, ez? Adi egoteko hoiekin. Emakume hoiekin esan zuen. Adi egon emakume hoiekin. Hombre, laguntza eta kolaborazioa behar duten biktimak direlako. Adi egon, vigilau. Ez du esaten, violentzia gauzatzen duten gizonei. Adi, no, ez. Hori esan behar nizun, adi egon, erasotzailea diren horiekin ez, adi egon, indarkeria. Adi egon, emakume hoiekin adi egon, kontuz. Peligro. Vale, hilabete berdinean, osasun sailak eskatzen du ez oheratzeko rastreatuekin. Esan zezaketen berdina ez oheratu gizonekin? Baina ez dut esaten, Bea, hori nik esaten dut, ni etera basika bat naiz, Maider. Hau txikiakin esate, baina etera basika bat naiz. Mira, hor dago, Angelika Lidl, badakizu hola antzerkigile ezagun bat, Angelika Lidlek esaten du, kolpatzen dut nire alua Pilare erromatarraren kontra korritzen naizen arte. Maider, hori naiz ni. Bai, en fin, ez dut ikasten. Vale, orduan, hola, notiziak bota izkizut, ezta? Notiziak. Nola gehatzen zehazu honen aurrean, Maider? Ni gehatzen naiz gaur dela indarkeria matxistaren aurkako eguna, eta bota dituzun horien atzean badagoela mezu bat, ezta? Karo, mira, nik esango izut orain nola gehatzen zean zu, ni eta emakume guztiak honen aurrean. Nik esango izut, bat. Jokatu behar omen dugu arduraz, albokoa zainduz, ongia eginez, hori errepikatzen digute behin da berriz, ze gogoratu kulpa gurea da. Kulpa da gurea, beti. Ez dakit nolatan ez duten esan, emakumearen kulpa dala birusa, historikoki hori egin dute. Orain bai, zaintza da garrantzitsua, elkar babestea eta horrela. Maider, bizitza osoan feminismotik esan danean zaintza erdigunera ekarri behar dala? Orain arduratzen dira beraiek zaintzaz, no? Orain, ez? Eta, honekin batea esan nahi nun, beraieko hain ematen diote zaintzari garrantzia, arriskuan daude, ezta? Ekonomia arriskuan dago. Ekonomia esatetenean da sistema kapitalista. Sistema kapitalista esatetenean da sistema patriarkala. Sistema patriarkala esatetenean da boterea. Bueno, bigarren puntua. Hemen nik daukat, zenbat ondorio ekartzen ditu honek.
Orduan, emakumeari historikoki eman zaio zaintza lana, ezta? Hortaz, ardura hori gure gain utzi da, ez? Eta bizitza kendu zaigu. Ez da orain bizitza eta zaintza garrantzitsuena. Hortaz arduratura gehagu, nik nahi dut, orain zaintza garrantzitsua bada, eta zaintza arduratu behar banaiz, ni nahi dut nire rekompensa. Claro? Ni zaintzaz arduratuko naiz, ni zaintzarekin eta elkar eta elkar babestearekin garai hauetan ni atope horrekin. Atope, Maider, atope horrekin, Baina ni zainduko ditut ni nahi ditutenak. Ez dut hemen multinazionala zainduko, ni zainduko ditut maite ditudanak. Eta nire ondoko, nire etxe ondoko taberna ere zaindu nahi dut. Orduan, ni jarraituko dut goizero kafea eramateko eskatzen hor. Ze zaintza eta kontrola, amiga, ez dira berdinak. Zuko ibazerekin? Porque, karo, hemen guria hori askotan esan digute, ez, kontrola eta zaintza iguala dela, ez? Saldu digute hori, ez? Kontrolatzen dizula, maite zaituelako horrek, ezta? Eta orduan berriro engainatu nahi gaituzte, baina guk oso ondo dakigu baietz, Maider. Guk ja ondo ikasi dugu. Hombre, ja onak izateaz naskatu gara. Eta nik gauza bat esan dut, hola, bukatzen juteko, ni babesteko, oso ondo, ni babesaren alde, atope horrekin, zu badakizu Maider esan dut, babesarekin atope. Nere segurtasuna babesteko badakizu zein bardan? Nei ez seinalatu. Vale. Eta, zekaro, ja honekin bukatzen jungo naiz, eske gauza asko dazkat esateko. Zututa zaude loitzune. Zututa zaudela. Zututa nago esan dizut, ona izateaz nazkatu naiz. Vale, eta nik askotan galdetzen diot koronavirusa zein dan benetan. Hemen, zein da benetan koronavirusa. Virus hori, edo estatu patriarkal machista kapitalista. Ze, bira, deitu iazu eszeptika, deitu iazu Miguel Bosé, deitu iazu nahizun bezala. Baina ni virusa ez dut ikusten. Nik virusa ez dut ikusten, oain. Gizon machistak ikusten ditut lurzoruan, aerosoletan, nik ikusten ditut leku guztitan. Orduan, nik ikusten deten horretan, ikusten dut benetan virusa. Bai, orduan hori, eta esan dizuten bezala, ni atope zaintzarekin eta babes neurriekin, bai? Baino, karo, saldu dute, hau, koronavirusaren hau da, gerra moduan saldu dute, ezta? Gerra munduan. Orduan, ja honekin bukatzen dut eta galdera batekin bukatzen dut. Ez? Hau, koronavirusaren kontra esaten dute gerra dagola, lehiatu behar garela, guzti hori. Bale, ze esango zuten, hiltzen gaituen horrekiko gerran gaudela esango bagenuguk. Nola deituko ziguten guri, Feminaziz igual edo hola esaten nahi naiz, esaten dugulako gerran jarri beharko ginatekela, hiltzen gaituen horren kontra. Baina beraiek ez, beraiek asko, hola, hau betetzen dute horrela, gerran gaude, ja. Bueno, galderarekin bukatu nahi nun, baina punto batekin bukatu dut. Ezaki Telegur, ala Feminiusekin hemendik bihaztera, baina itzuli zaitez. Noski. Ni nahi dut, Ramonirekin batera, gure sekzioa, Maider? Telegurra. Telegurra. Teleagur. Egur. Agur, bai. Agur. Hemen pantailaren beste aldean dugu Araiz Mezansa, pantailaren beste aldean eta kasi itxaso batzuk eta herrialde batzuk gorago ere bai, orain Oslon baitago bizitzen ez eta bera Gasteizeko ilustratzailea izan. Besteak beste, orain Berria FM-ren bi astean behineko ilustrazioak egiten ditu, orain dela urte betetik. Araiz, kaixo, eskerrik asko gurekin izateagatik. Eta gogoratzen duzu gutxi gora bera nola jaso zenun podcast honen berri eta horren ilustrazioak egiteko proposamena? Bai, gogoratzen nahi zuzon, eta gainera momentu oso honean etorri zen, ze ez nuen lan handirik momentu horretan. Eta oso pozik jaso nuen
lana, ze asko interesatu zitzaidan hasieratik, ze normalean nire lana pertsonala ez da nola esan, pizkat politika sartzearen nire lanean, asko gustatu zaitze azkenean beste begirada bat eman diot nire lanari, eta asko ikasi dut lan honekin. Bai, lehen komentatzen genuen grabatzen hasi aurretik, zu ohituta egongo zera ere, zure naiz eta enkarguzko lanak ere egin izan dituzun, edo esango dugu tematika konkretu bati lotutako pieza diferenteak edo seriak egin izan dituzun, bueno, hemen erronka da astero gai bati ez enkarguz irudia jartzea. Bai, batzutan gaia jasotzen ditudanean, batzuetan ez dakit hainbeste gaiari buruz, eta hori ere gustatzen zait pizkat ikerketa egitea, berriak irakurtzea, artikulak irakurtzea, organizazioak begiratzea, eta hori egitea prozesuaren partea da, eta asko gustatzen zait, hori ikerketa hori nire prozesuaren parte sartzea ere. Bai, hori galdetu behar nizun Urrena. 2 astean behin ilustrazio bat egin behar duzu gai konkretu bati lotuta. Nola izaten da prozesua azkenean begiratu behar baldin badezu, gero egin behar baldin badituzu zirriborroa, gero azken emaitzera arte ez, bidaltzen duzun azken emaitzera arte nola izaten da prozesua? Hori, normalean gaia jasotzerakoan pizkat galduta banago, ikerketatxo bat egiten dut, eta gero ja, erosago sentitzen naizenean, azten naiz marrazkitxoak egiten, bozetuak, normalean oso txikiak, bozetuz oso txikiak egiten dut, bakarrik hori kontzeptua pizkat, jakiteko da nondik norako izangoa den ilustrazioa, eta hasieratik oso argi nuen, nahiko nuela arazoa berari buruz hitz egitea ilustrazioan, edo gaia edo arazoari buruz soluzio bat ematea irudian. Eta hori ez dakit egunaren arabera edo gaiaren arabera, bata edo bestea ilustratzea erabakitzen dut. Baina beti hori buruan eukita arazoa edo soluzioa edo irtenbidea edo konponbidea ilustratzea. Bai, nik esan behar dizut, askotan zure irudiari itxaroten diogula ikusteko ze titular jarri podcastari. Egia da, oso argia adierazten dezula, ez, tratatu behar dugun gaia edo tratatu behar dugun gaia, baina ikuspegi ezakite erresistenteago batean ere, ez bakarrik arazoa, baizik eta hori nola irauli edo islatzen dezulako. Eta horretaz gain galdetu nahi nizun ere, nola begiratzen diozun Norvegiatik, Oslotik, Euskal Herriko errealitateari, ze azkenean Berria FM egia da arnas luzeagoko gaiak landu ditzakegula, beste egunerokotasuneko erritmoietatik aterata, baina egia da azkenean, badula gaurkotasunetik eta badula oso, bada azkenean lantzen ditugun gaiak esan dezakegu munduan zehar modu batera edo bestera, eragina dutela leku guztietan, baina badira kontu lokal xamarragoak, ez da? Bai, hori asko nabaritzen dut, hori batzutan pizkat galdutan hau gaiarekin, eta azkenean guai izan da, nolabait Euskal Herrira joaten naiz bi astero, lan egin behar dudanean, pizkat hurbiltzen naiz Euskal Herrira, eta hori gustatzen zait. Baina batzutan nabaritzen dut hori, bertan ez egotearen, hori batzutan ez daukat, eta nabaritzen dut. Baina ala ere, azkenean arazoatzen ditugun hemen ere gertatzen dira, eta orduan hori ere garrantzitsua da, hori globaltasuna edo hori ikustea. Eta ere irudietan gustatzen zait, sortu ditut, emakume txikitxo batzuk, masa edo herria irudikatzeko, eta ere normalean repikatzen dut pertsonai bakarra. Ideia hori izan nuen, batzuetan gai batzuekin herria edo emakumearen indarra ilustratu nahi dut, baina batzuetan ere bakardade hori edo pertsonai bakar bateren ideia representatu eta ere
pertsonaia errepikatzea gustatzen zait, ze azkenean emakumeak egoera asko jasan behar ditugu, bueno, idei horrekin edo. Eta azken kontu bat, podcast bat ilustratzen ari zera, noiz baitze gertatu zen, batetik ez audioa da, eta bestetik irudia jartzen zaio, ezakit nola uztartzen da hori? Ja, bueno, berria izan da niretzat ere, ze lehenengo aldia da podcast bat ilustratzen, baina ez da ezberdina uste du, ze azkenean kontzeptu edo gai bat duzu, eta irudi bat jarri behar diozu hori, ez da ezberdina. Mila esker tartea atatzeatik, garaiz badakigu orain pixka lanpetuago zaudela, baina eskerrik asko bi astean behin tartea hartzeagatik guri ilustrazioak egiteko, eta orain ere gure galderak erantzuteko. Bai, mila esker zuei, asko gustatzen zait lan honek, eta zopozik nago. Amaia Ramirez de Ocarizen, puntua. Elkar babesteko esan ziguten izurritearen lehen zantzuekin batera. Etxekoen, auzokideen, lagunen, familiakoen, herritarren zaintzaz arduratzeko eta neurriak fin betetzeko. Osasuna zaintzeko ere esan ziguten eta denok norabide berberean jartzeko birusaren transmisioa saihesteko. Aholku eta agindu guzti horiek ordea, dagoeneko gure artean baziren izurrite iraunkorrago batzuk estaltzeko balio izan dute. Badira, agintariek gogoan hartu ez dituzten zenbait arazo, egoera honekin indargabetu eta desagerrarazi dituztenak. Ezkutuan zeuden arazoak are ezkuturago utzi dituzte. Ezer ezean. Isildu egin dute. Isildu dute erasotzailearekin batera etxean sartuta egon den emakumearen egoera. Isildu dituzte babesgabetasun egoeran giltzapetuta egon direnen errealitateak. Isildu dute arduren eremuan are gehiago pitzatu den arrakala, eta gizonengan handitu den privilegioa. Isildu dituzte babesgabe zeuden horiek. Babesgabe utzi dituzte. Indarkeria matxistaren biktima diren zenbait andre, erasotzailearekin batera egon behar izan dira konfinamenduan zehar. Etxea leku segurua zela zirudien garai horietan, baina ustelak erdi ustel. Zenbait emakumerentzat egon zitekeen lekurik arriskutsuenetako bat bilakatu zen etxea, kartzela. Ez dute izan kalera ateratzeko aukerarik, ez eta hurbilekoekin egotekorik ere. Konfinamenduak iraun bitartean, bortizkeria matxista oinarri zuten salaketen kopuruak behera egin zuen Euskal Herrian. Zehazki 17%koa izan zen jaitsiera. Datuek, ordea, sarritan ez dute egia islatzen. Bada, datuetan oinarritzen ez den indarkeria ere, eta egoera honetan are gehiago azaleratu dena. Badira, emakumei ezartzen zaizkien ardurak, eta gizonek beren buruai ezartzen dizkieten privilegioak. Ezarritako ardurak. Etxeko aurreen, helduen eta menpeko pertsonen gaineko ardura, emakumen gain gelditu da beste behin ere. Privilegioa. Egun batetik bestera, supermerkatuak gizonen eremu bilakatu dira. Ein batean baimenduta zegoen guzti hori bereganatu dute, askatasun puntu bat eskaini zezakeena. Hori ere, indarkeria da. Burbuiak sortzeko esan ziguten izurritaren lehen zantzuekin batera. Familia nuklear hetero arauetan batzeko gomendatu ziguten, babes sareak bikote edo familia harremanetara mugatzeko agindu. Kendu zizkiguten harremantzeko espazioak, moztu zizkiguten sareak, isolatu gintuzten. Gertuko burbuia propioen behar ordea gero eta agirikoagoa da. Emakumeok lagundu eta babestuko gaituen burbuiak sortzeko nahia. Inolako inposiziorik gabe hautatua. Errefuxiatu ditzagun burbuia nuklearrak eta zaretu gaitezen. Ongi babestu gaitezen. Dena eskendu niri errua, besterik ez baitzait geratzen, leporatzen zaiden errua eta batez ere gauzak aldatzen, jakinez izanarena. Ez
Eta agurtu aurretik, azken ohar bat, arratsaldeko manifestaziora deialdiak egin ditu mugimendu feministak, eta hauek izango dira hiriburuetako mobilizazio nagusiak. Bilbon, 7:00 Gizakatea itsasadarraren bi aldeetan udaletxetik Arrupe pasarelara. Gasteizen, manifestazioa 7:00 aurrera, Iparralde Gizarte Etxetik abiatuta. Donostian berriz manifestazioa 6:30 Alderdi Ederretik abiatuta. Iruñean elkarretaratzeak egingo dira auzoetan 7:00 eta 8:00. Eta ekitaldi simboliko bat ere egingo dute arratsaldeko 5:00 Gazteluko plazan. Amaitzeko Baionan manifestazioa izango da Errepublika plazatik abiatuta arratsaldeko 6:30. Eta gaurkoz, amaitu dugu. Mila esker beste aldean zaudeten entzule buru aski eta askei, bi astean behin gurekin bidea egiteagatik. Ez gentozen apurra eske eta egin diguzue lekutxoa. Bakarrik ezin, elkar zaintzen edonora.